beharko luke. Gure señeak. Patakonetan paseoan dabiltza kalean, eta harreta deitzen die postu batean dagoen panpina berezi batek. Begira, Ane! Goazen! Nahi alduzue pin bat, edo kamiseta bat? Eta panpina handi hori ere salgai aldaukazu. Ez egin kasurik, txantxetan ari da. Zertzarete, kiroltalderen batekoak? Gure señeak elkartekoak gara. Gaixotasun arraroak dituzten haurren familiei laguntza ematen diegu. Eta zuk ere, gaixorik dagoen seme alabaren bat duzu? Ez, nire labatxoa osasuntsu dago. Akaso, lekusuren bat, edo ilobaren bat, edo lagunen bat izango duzu gaixotasun arraro bat duena. Ez, elkartean gabiltzanok voluntarioak gara, eta denak ez gara gaixoren baten senideak. Eta zergatik zaudete orduan elkartean, ez baduzu inongo beharrik? Horregatik, guk behar berezirik ez dugunez, benetan laguntza behar dutenei emateko moduan gaudelako. Hori egia da, baina arraroa da ezeren truke lanean dabilena. Munduan barna, asko ibilia naiz ni, eta gehienetan jendeak zerbaiten truke egiten du lan. Eta ze laguntza ematen diezue? Pinak eta kamisetak saltzea? Bakoitzak bere modura laguntzen du. Medikuaren lagunduz familiari, dirua bilduz bete beharrak asetzeko, eskolara lagunduz, gaixotasun arraroak dituzten aurrentzat eta beraien familientzat egunerokoa oso zaila bihur daiteke. Gure helburua da eguneroko hori erraztea, ahalik eta kezka gutxien izan ditzaten. Benetan lan polita da hori. Baina nik ez dakit zertan lagundu ahal izango nukeen. Nik apenas dakite zer gaixotasun arraroak dituzten umei buruz. Gaixotasun arraroak dituzte, baina ez dira ume arraroak. Zu eta ni bezalakoak dira, eta gure behar berdinak dituzte. Nik ere lagundu nahi dut. Jantzi dut elkartasunaren jantzia, eta orain zer? Orain nirekin kamisetak eta pinak saltzera, eta Ane, zuretzat ere topatuko dugu zereginen bat. Gurean behar asko dago, eta denok daukagu tokia. Hortxondo! Elkartuta